Esan ohi da luxuak erakartzen gaituela ikaragarri. Ez dakigu zergatik, baina aberatsak nola bizi diren ikustea gustatu egiten zaigu. Hortik pentsatzen du Succession telesailaren arrakasta adibidez. Hortik Georgina, Kardashian darrak, Georgina aipatuta begira. Soy Georgina Rodríguez, tengo 27 años y hace 5 años mi vida cambió. La mujer del hombre más seguido del mundo. Edo White Lotus telesaila, ez dakit ba. Stay at a White Lotus, I always have a memorable time, always. Bueno, egin dezagun ariketa hoixe, baino gurean, bai pasan, jakin dezagun luxua nahi dutenek zer egin dezaketen eta zer egiten duten Euskal Herrian. Urrengo minutuetan jakin dezagun nola bizi diren esan dezagun, oporretara luxuz bizitzera etortzen diren hoiek, ez? Jakin nahi dugu zer eskaintzen zaien ere bai Euskal Herrian luxuzko bakantzeak pasa nahi dituzten ere. Bai, eta horretarako Euskal Herriko luxuzko hoteletako 1,700 baino gela gehiagotan dagoen aldizkari bat hartu behar dugu eskutan, bi eskuekin, Bai. Sendoa datak. Bai, hemen da. Aldizkariek begiak ez dituzten aldetik, ez dugu inoren intimitatea urratuko, baina egia da bestalde aldizkaria gain begiratuz, turista jakin batzuren bizimoduaren berri izan dezakegula. Da Basque Luxury Magazine eta bere sortzailea, gurekin da Joanes Matiuet sortzailea eta arduraduna, ez? Arratsaldeon. Gaixo, arratsaldeon. Eskerrik asko etortzeagatik estudiora eta liburua hau hartuta gainera. Eskerrik asko zuei. Zoragarria dirudiena, karo, gu jakin nahi dugu non dauden gauza hauek guztiak, hemen ikusten ari garen, hau. Basque Luxury enpresa sortu zenuen zuk lehendabizi, aldizkaria baino, lehen gainera, orain dela 10 urte, okerrezpa naiz. Hori da duela 10 urte sortu zen, eta zen Euskal Herriko luxuaren sektorea batzeko edo egituratzen duen erakunde bezala edo enpresa bezala sortu zen. Helburua hori zen, ez? Hori da. Eta ordutik ona haziari da, eta enpresan sortu duzuen azken adarrak Basque Luxury Concierge du izena, eta arduraduna eta biok etorri zarete gaur gurera. Bai. Edurne Maio, arratsaldeon, zuri ere. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Bueno, zu guain baino lehen ari zinen ja sektore honetan, luxuzko turismoa lanean, ez? Bai, hori da, bai. Behar bada, deus baino lehen argitu beharko dugu, zer ulertu behar dugun, esaten dugunean luxuzko turista ze. Nik badakit zuei, igual ez zaizuela asko gustatu guk sarreran esan duguna, nola bizi dira aberatsak. Ez? Seguru nako esan duzula, aberatsak. Luxua maite dutenak, igual nahiago duzu esan. Bai, azkenean denetatik dago. Badaude, nik Joanes izaten nion orain, nola esplikatu genezake, nik uste etortzen direla autentizitatea bila, baino konfort batetik, ez? Nahi dute esperientzia oso lokalak bizi, baino gero beraien bost izarreko hoteletara bueltatu eta zerbitzu horiek disfrutatu ere. Bakarka, bikotean, familian, lagun taldean, nola ibiltzen da luxuzko turista batetik bestera? Bueno, egia esan denetarik izaten dugu, batzutan bikoteak etortzen dira, bestetan talde lagunak, duela gutxi Dubaiatik etorri izan talde bageneukan, horiek lankideak ziren, eta beraien helburua zen Euskal Herriko natura bisitatzea eta gastronomiaz gozatzea. Orduan, batzutan ez duzu espero, ez? Dubaietik etorritako talde batek hori nahi izatea, baina, bueno... Baina hori nahi du. Hori nahi dute. Hori luxuare erlatiboa delako, ez? Bakoitzanrentzat gauza bat izan daiteke oso luxu handia, eta beste batentzat ezein beste. Guztiz erlatiboa da. Bakoitzak bere apetak dauzka, eta bere gustoko gauzak, eta hori da norbarentzat luxua. Baina bostizarretako hotel bada mundu guztiarentzat barkatu, Bai. Edo Michelin izardun jatetxe batera joatea, ez? Aldizkaria hitz egin dugu, aldizkaria atera dugu, jada zuk segituan ekarri diguzu baina hitz egin dezagun pixka bat gehiago. Zenbat ateratzen dituzu? Horrelako zenbat liburukote ateratzen dituzu, Joanes? Urtekari bada, beraz urtean bakarra ateratzen dugu, beti urtarrilean, beti aurkezpen garrantzitsu batekin, eta bueno, hortik aurrera distribuitu egiten da Euskal Herri guztian zehar, gero aldizkariak bersio digital badauka ere bai, eta hori dago ja mundu guztian banatua. Orduan hor 5.000 hotel baino gehiagokin lan egiten dugu, hainbat aerolinearekin, eta horrekin lortzen duguna da jendeak Euskal Herria ezagutzea honea etorri baino lehen. Lufthansan egan egiten duen pertsona batek, aldizkaria doain irakurri dezake, eta horrekin Euskal Herria ezagutu.
Eta paperezkoa, hotel batera, Euskal Herriko luxuzko hotel batera joan behar duzu, eta bertako gelan izango duzu zain? Hori da, bai Euskal Herria, bai Errioxa, Nafarroan, eta Ipar Euskal Herrian ere. Luxuzko hotel guztietan gaude, eta logela guztietan. Ez dakite Edurne, aldizkarian ikusitakoek atentzioa emanda jotzen ote duten gero turistek zuregana, eta ez dakitzuk zer egiten duzun, zertzara konsierge esan da, pentsatu dezakegu, itzulpen zuzena eginda, zarela, atezain ez, baina ez, harreragile bat. Bai, azkenean, egia da, izena ez dela erresa ulertza pixka konsiertxarekin zein den gure lana, nire lana kasu honetan, azkenean nik laburbiltzen dut lortzaile bat bezala, ez? Orduan, bezeroek eskaera dituztenean, lortzen saiatzen naiz eskatzen didaten edozen gauza. Hori da, pixkat nire lana. Desioak betetzen dituzu. Desioak betetzen dituzu. Zertzara Aladin, gutxi gona bera. Gutxi gona bera. Helikoptero bat nahi dut eta tapa, Edurne? Bai. Egitan? Bai. Hori aspalditik duelako baske luxurik, ez da? Helikopteroa, Hori da, helikoptero jet pribatu bat ere bai. Hori da, aspalditik gabiltza zerbitzu horiek eskaintzen, bai eta auto zerbitzua gidariekin, eta hortik aurrerako guztia ja Edurneren lana da. Karo, Edurneren lana izan, karo, ze gauza bada esatea batek, belaontzi bat nahi dut, baina nahi dut, belaontzi bat, sokaldari batekin, sokaldaria izan dadila hau, kozinatu dezala beste hau. Bai. Ja, horretan sartzen gara. Bai. Luxua nahi dutene batzutan nahi dituzte. Bai, gauza nahiko bitxiak. Bai. Azkenean, esaten dudana da, nire urte osoan egin behar dudan lana da, harremanak sortu, hornitzaileekin, jende desberdinarekin, momentua iristen denean, bezero batek eskaera berezi bat duenean, erantzun alizateko, eta batez ere hornitzaileak niri lagundu alizateko, ez? Orduan, harremana estua izatea oso garrantzitsua. Bai, ze lortu beharrekoa zer izaten da, goizetik gauera lortu beharrekoa askotan? Ez dituzu 15 egun izango, ez? Sarri. Batzutan baitare. Horregatik prest egon naiz edo zer gauza sortzen dena erantzun alizateko, eta gainera ezin dut harritu aurpegia jarri, ez? Orduan hori da zaiena. A ber, hau beti galdetuko dizueten gauza bada, baina konta iguzue favorez eskatu dizuten gauzarik luxuzkoena edo harrigarriena zein izan den. Ezin dugu ekidin, galdera hori ekidi ezin da zuek aurrean edukita. Bai, normala da, nik ere galdera hori ingo nuke. Ezakit, komentatzen genuen Joanesekin haien... Pare bat duela gutxi, pare bat eskakizun bitxi izan ditugu, adibidez, bezero batek, bere jet pribatua Donostiko aeroportuan ez zuen aparkatu, aeroportua betea zegoen, baina berak hor nahi zuela aparkatu, ezin zuela Biarritzen aparkatu nahi, eta adibidez hori da, eskatzen diguten gauzetako bat, beste batek, Jamalen oso fana zen, eta berekin argazki bat lortu nahi zuen, eta, Edurne lortu zuen, azkenean. Edurne nola egiten da hori, ezin duzu esan, baina mesedez, orain mundu guztiak egon nahi du berekin, eta? Bai, aurrekonturik eskatzen dute, ala ez da derrigorrez, ez da beharrezkoa. Diru ez da arazo. Ez dute aurrekonturik eskatzen, egia da prezioa beti pixkatxo bat, naiz eta beratxak izan, beti dira sensibleak esan nahi dut, normalean. Orduan, horregatik gaina askok dira beraien enpresa dute eta badakite zer den diru hori irabaztea. Orduan naiz eta aberatsak izan, ez du esan nahi inozoak direnik, ez? Ez nahi dut egon behar badakite zenbat kostatzen den diru hori irabaztea, eta orduan hori. Badakite gauzak ze balio duten. Ez dira, inorrek ez ezela imaginatu Successioneko burugabe hauek, ez? Skrupulorik gabeko erabakiak hartzen dituzten horrelakoak direnik, orduan. Burua dute. Bai. Ni uste gehienak horrela direla. Badaude kasu batzuk, ezakik bere gurasoak diru asko daukatelako, hori ez dutenek dirua baloratzen, baino gehienek, esango nuke, baloratzen dutela. Eta errepikatzen dute? Eta bere lagunei gomendatzen diete ere, bertara etortzea. Orduan hori oso polita da. Azkenean jakitea bizi duten esperientzia oso nahi izan dela, eta bere lagunei gomendatzen dietela hona etortzea. Inoiz esan behar izan diezue barkatu hori ezinezkoa da.
Saiatzen gera ez egiten bintzen. Aldi egun guzti egiten dugu gauza lortzeko. Bai. Baina Michelin izar batean ja nahi duenak, agian ez du tokirik. Horregatik askok deitzen digute zehazki horretarako. Ezinezkoa da mai hori lortzeko, eta hori da azkenean Edurneren lana. Bai, horregatik komentatzen duena da urte osoan zehar egin behar den lan bat dela. Ea guk ere Edurneren telefona gorde behar dute. Edurneren telefona nahiko dute askok. Tere estimatua, ez da gure okurrentzia bakarrik izanen. Joanes Matiuet eta Edurne Maioz. Beste batean, igual, gonbidatu beharko zaituztegu lasaiago hitz egiteko hemen Euskal Herrian luxua nahi dutenek zer egiten duten galdetzeko beste behin ere. Basque Luxuriko kideak izan zarete hemen, estudioan estimatuta dago bizita, eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko. Luxu bat izan da hori, ere, agur bezala ez? Nahiko ohikoa izanen da zuek elkarrizketatzen, luxu bat izan da, baina egia da. Eskerrik asko. Mi esker. Por eso aunque ahora tenga sigo pensando en perderlo. Si mi madre ahora me viera sí que estaría orgullosa de un guerrero.